Kaixo entzuleok, ni Mikel naiz, eta gaur lagunen artean podcastean bidaia eta aventura zaleentzat oso berezia den gonbidatua daukat alboan. Bidai antolatzaile oso petxu bat, Jon Lekuona erran. Kaixo Mikel eta kaixo guztioi, poster naiz hemen egoteaz eta bidaiari buruz hitz egiteko. Gaur, 4.000 euroko aurrekontuarekin munduaren beste puntara joango gara. 10 eguneko bidaia izango da eta aukeratuko dugun helmura ez da beste bat, Japonia da. Hori da, bidaia honetan herrialde honek eskaintzen dituen tradiziorik sakonenak eta modernitasunik handienak ezagutuko ditugu. Tokioren distia modernoetatik hasi eta Nikko bezalako toki historikoetan heltzeraino. Bai, eta bidaiaren berezitasuna da luxuzko gasturik egin gabe, kultura, gastronomia eta teknologia uztartu ditzakegula guztia aurrekontu kontuan hartuta. Oso esperientzia aberasgarria izango da eta entzungai guztientzat bidaiatzeko gogoa piztuko duen saioa izango da. Az zaitezen, urtarrilaren 18an goizeko 10 eta 20etan Bartzelonatik abiatu ginen. Hegazkina hartu genuen eta Sangain egin genuen eskala. Eskala luzeak beti dira interesgarriak, bidaiarentzako atseden txiki bat eta toki giroa ikusteko aukera. Noski, hurrengo egunean, urtarrilaren 19an, Okinawara iritsi ginen. 1 eta 30etan. Ondoren, Tokiora joteko hegaldia hartu genuen, eta arratsaldeko 6etan iritsi ginen hotelera check-in egiteko. Bai, bidaia luzea da hori, eta beti da ona hotelera iritsi eta atseden pixka bat hartzea, batez ere lehen egunetan. Gero, Tokioko jatetxe tipiko batean afaldu genuen. Afari hori oso berezia izan zen, eta ondoren hotelera itzuli ginen deskantzatzera. Oso nekatuta geundelako bidai luze horren ondoren. Hori guztia, bidaia bat hasteko modu ezin hobea da. Lekua ezagutzea, kultura destatzea eta atseden pixka bat hartzea hurrengo egunerako. Eta horrela, bukatu genuen lehen eguna, entzuleok. Hurrengo egunean, Tokio esploratuko dugu zetasunez. Hurrengo eguna hasi zen Kotoko hoteletik gozaldu ondoren, kafetegi batean. Pertsonako 500 yen inguru kostatzen dena. Gero, metro hartu genuen, Asakusa Stationera heltzeko. Pertsonako 250 yen inguru. Hori oso erabilgarria da, hirian zehar mugitzea oso osoa delako. Lehen geldialdea, Templo Senso-ji izan zen. Tokio tenplurik zaharren eta ospetsuena. Sarrera doakoa da eta gomendatzen dugu bere lorategian eta inguruetan lasai pasatzea. Giroa gozatzeko. Bai, tenplu hau benetan polita da eta inguruko arkitektura eta dendak begiratzea esperientzia ikusgarria da. Ondoren, kale Nakamikise zehartu genuen. Tenpluarekin lotzen duen kale bizia. Denda, gozoki tradizional eta jaketxe txikiz beteta dago. Bertan, ninjo jaki edo zenbei bezalako japoniar snack batzuk probatu genitzake. Kostua pertsonako 500 edo 800 yen inguru izan daiteke. Oso gozoak ziren, eta horrela ez bakarrik dastatzen dugu janaria, baita tokiko kultura eta giroa ere. Gero, nahi izan ez gero, Tokyo Skytreeko batokia bizita genezake, Japoniako dorre altuena. Eta hiriko ikuspegi ikusgarriak gozatu. Sarrera pertsonako 2.100 yen ingurukoa da. Bai, eta ikuspegi hori ikustea benetan merezi du. Hiria guztiz bestelako perspektibatik ikustean baita. Eguna bukatzeko, Asakusako jatetxe batean afaldu genuen. Pertsonako 2.500 yen inguru. Gero, hotelerei itzuli ginen, oinez edo metrorekin, atseden hartzeko. Eguna oso aberatsa izan, kultura, janari ezin hobea, paisaiak uztartzen dira eta Tokio ezagutzeko modu bekaina da. 3. eguna hasi genuen
Kotoko hoteletik gozatu ondoren. Metro hartu genuen, Shibuya Stationera joateko. Pertsonako, 250 baina inguru. Mugitzeko metodoi oso erosoa da, hiriko gune nagusietara azkar heltzeko. Shibuyara iristean, lehen geldialdea zen Shibuya Crossing izan zen. Munduko oinezko gurutzagune ospetsuenetako bat. Hango ikuspegia benetan harrigarria dela. Jende asko aldi berean gurutzatzen denean. Eta gurutzagune honen ondoan, atxiko estatua dago, txakur leiala. Leku ikonikoa da argazkiak egiteko eta historia txiki batekin lortzeko. Bai, estatua hori ikusita gero, zendergai sarkatuko genuen. Denda jatetxe eta neon argiz betetako kale bizia. Hemen, Tokio modernoaren eta urbanoaren giroa sentitzen da. Bai, kale honetan ibiltzea oso esperientzia berezia da. Jendea ikusi, musika eta argiak dena aldi berean. Gero, Harajuku aldera joan ginen. Dena originalez betetako toki ospetsua. Oso janki arraroak saltzen dituztenak. Eta Harajukun Takeshita Street zehartu genuen. Jantzi biziak, gozokiak eta subenirrak dituzten dendaz beteta. Bertako esnak batzuk probatu genituen. Pertsonako 500-800 yen inguru, baina kontuz pikatuekin. Bai, oso arrizkoa zen pikatua. Eguna oso aberatsa izan zen, eta tokiaren alde modernoa eta originala ikusi genuen. Laugarren eguna, hasi genuen Kotokoko hoteletik gozatu ondoren. Metro hartu genuen Aikibara estizionera joteko. Pertsonako 200 yen inguru. Akijabara, bai, benetan teknologiaz beteriko mundua da. Hango, lehenengo geldialdia, Yotobasi, itospara. Softmap eta PC Worker bezalako denda espezialitatuan egin genuen. Non ordenagailu osagaiak eta gadget guztiak ikus daitezen eta konparatu. Bai, benetan harrigarria da. Eta ez bakarrik ordenagailuak, baita periferikoak eta hardware mota guztiak ikusteko aukera dago. Gainera, Sega eta Gigo errekreatiboak bizitatu genituen, non arkade bideojokoak jolastu genitzaken eta japoniar makinetan esperimentatu. Eta jakina anime eta figura dendak ere esplatu genituen. Bildumagilentzat eta manga eta kultura japoniar zalentzat ezin hobeak. Guretzat oso harrigarriak izan ziren emuladore eramangarriak, non konsola retro guztiak poltsikotik jolastu daitezen. Modelo aipagarrienak, Anbernic RG 406V eta Retroid Pocket B ziren. Egia da, teknologia eta nostalgia uztartzen dira modu harrigarrian. Bazkaltzeko, Aikibarako jatetxe edo kafetegi batean jan genezake. Pertsonako 1.500 yen inguru. Arratsaldean dendak esploratzen jarraitu genuen eta hiruko giro teknologikoa gozatu genuen. Eguna oso aberatsaz izan zen, teknologia, kultura eta aisialdia nahastuz. Azkenean, metro hartu genuen hotela iturtzeko, eta hotelearen ondoan afaldu genuen. Pertsonako 1.500-2.000 yen inguru. Afaldu ondoren, atseden hartu genuen hurrengo eguneko bizitara prestatzeko. 5. eguna, hasi zen Kotokoko hoteletik gozatu ondoren. Metro hartu genuen Kiyosumi Shirakawara estationetik Tokio estationera. Pertsonako 200 yen inguru. Han, Gier Yokosuka Line hartu genuen Kamakura estationera joateko. Ia ordu betean pertsonako 920 yen. Eta bidei oso hoteletik Kamakurara pertsonako 1.105 yen inguru izan zen. Bidaia itzuliaren prezioa berriz 2.300 yen inguru da. Trenbide bidezko bidaia horrek aukera bikaina ematen du ingurua lasai gozatzeko eta iristean indartsu hasteko. Kamakura Station era iritsita lehenengo geldialdia
Gran Buda, edo Daibutsu, izan zen. Brontzeko estatua ikaragarria, 16 metro inguruko altuerakoa. Estatuaren inguruko lorategietan paseatzea oso gomendagarria da, eta sarrera 200 inguru kostatzen du. Bai, estatua horrek benetan liluatzen du, eta inguruko paisaia eta lasaitasuna oso bereziak dira. Ondoren, Asedera tenplura joan ginen. Gran Budatik 5 edo 10 minutura oinez. Tenplu hau bere lorategi eta kanon estatua ospetsuagatik da ezaguna. Eta miradoretik Sagami golkoaren ikuspegi panoramikoa eskaintzen du. Sarrera 300 yen inguru da, eta lorategiak eta miradorea bizitatzen 55-60 minutuko ibilbide da. Ikusitako paisaia eta tenpluaren lasaitasuna eguna benetan berezia bihurtu dute. Gero, Komatxidori kalea bizita joan ginen, eta gozoz janari postu ez beteta. Han, taiyaki eta dango bezalako tokiko janari tipikoak probatu genitzake. Pertsonako 1500 inguru. Kale horretan ibiltzea ezin hobea da, tokiko giroa eta zaporeak sentitzeko. Eguna txarukoa Hachimingi tenplua joanez bukatu genuen. Komantzi doriko 10 edo 15 minutura. Kamakurako templu sintoista nagusia da. Torigorri, ederrak eta pasereku politak dituena. Eta eguna amaitzeko, Kamakura Station era itzuli ginen, 5 edo 6. JR Yokosuka line hartu eta Tokyo Station ere itzuli ginen, gero hotelera oinez. Afaria hotelaren inguruko jatetxe batean egin genuen edo janari azkar bat erosi genuen. Pertsonako 1500, 1000 yen edo 2000 yen inguru. Bidai osoa ordu bete inguru irauten du, eta atseden hartzeko denbora nahiko hautsiz etintenzu baten ordaren. Zigarren eguna hasi genuen Kotokoko hoteletik gozaldu ondoren. Metro hartu genuen Shinjuku stationera, pertsonako 250 yen inguru. Shinjuku Station munduko geltoki handienetako bat da, eta inguruko aldeak esploratzeko aukera bikaina eskaintzen du. Lehenengo geldialdia Shinjuku Gyoen lorategia izan zen. Hiriko parte ederrenetako bat. Japoniar, frantses eta ingeles estiloen nahasketa interesgarria duelarik. Sarrera, puesto jainkoa da, eta gutxi gora bera ordu bateko paseoa egiten dugu bere bidetan eta igeri ditugu. Bai, lorategi honek lasaitasuna eta edertasuna eskaintzen ditu, zaratatik urrun. Ondoren, Tokyo Metropolitan Government Building era joan ginen oinez. Eta 55. solairuko behatoki doakon igo ginen. Han, Tokiko ikuspegi panoramikoerak ikusatu genitzake. Eta zerua argia baldin zen Fuji mendia ikusteko aukera ere. Bizita 55 minutu iropena izaten du normalean. Ikuspegia ikusgarria da. Hiria guztiz beste perspektiba batekin ikusten delako. Bazkaltzako Shinjuku Station inguruko jatetxe batean jan genuen, pertsonako 1000 yen, 1500 yen inguru. Jan ondoren, erosketak egiteko aukera izan genuen, dendak bizitatu edo geltokiaren barruko espazioa esploratu. Non Tokioko eta nazioarteko marka ugari aurkitzen diren. Eta arratsaldean Kabukitxo auzo bizia joan ginen. Tokioko auzo argitasuena, neonak, denda eta jatetxez beteta. Arkade batean jolastu eta inguruaren kale ospetsuak zahartatu genitu. Azkenean, metroa hartu genuen hotelera itxutzeko, eta hotelaren ondoan afaldu genuen. Pertsonarako 1500 eta 2000 yen inguru. Egun amaitu genuen nekatuta, baina Tokioren alde biziena eta animatatuna ezagutu ondoren. 7. eguna, hasi genuen Kotokoko hoteletik gozatu ondoren. Metroa hartu genuen, Odaiba aldera jateko. Pertsonako 300 yen inguru. Bai, Odaiba
museoak, leku teknologikoak, bizitatzeko esperientzia paregabea eta teknologiaren munduan ezagutzeko. Lehen geldialdia Museo Mira Erikain izan zen. Zientzia, etorkizuna, IA eta robotikaren inguruko erakusketekin. Bertan, Asimo bezalako robotak ikusi genetzake. Espazioaren erakusketak, holograma interaktiboak eta esperientzia praktikoak. Sarrera, 630 inguruka da. Eta bizita 2 ordu inguru irauten du. Egia da, museo honek teknologia eta zientzia modu interaktibo eta entretenaigarrian aurkezten ditu. Ondoren, Sony Explora Science edo Panasonic Center bizitatu genitzake. Non berrikuntza, bideojokoak, pantailak, kamerak eta teknologiaren aplikazioak ikus daitezkeen. Asko doakoak dira eta oso prezio merkean. Hori oso erabilgarria da. Teknologiaren mundua modu zuzenean ikusi eta esperientzia aukera ematen duelako. Bazkaltzeko Diversity edo Mirakain inguruko jatetxe batean jan genezake pertsonako 1000 edo 1500 yen inguru. Arratsaldean teknologia erosketa libre egiteko denbora izan genuen. Odaiba oso toki ona da kamerak, gati txikiak edo osagarriak aurkitzeko. Dena espezializatuaren prezioak konparatu eta eskaintza interesgarriak aurki daitezke. Pertsonako 2000 yen inguru. Bai, egia da, teknologiaz gozatzeko eguna benetan aberatsa izan zen. Azkenean metroa hartu genuen, kotora itxutzeko eta hotelaren inguru jatetxe batean afaldu genuen. Pertsonako 2000 yen inguru. Afaldu ondoren, atsedena hartu genuen, eguna oso betea izan delako, baina teknologia asko ikusi dugu. 9. eguna, goiz jaiki izasi genuen, energia izateko, gozalduz, kafearen eta bitartekoaren konbiniko onigiri baten bidez. Prestakuntza hori ezinbestekoa da, eguna osoa izan dadin, eta Nikora joateko denaren bidaia 2 ordu inguruko da. Denbora horretan atseden hartu, irakurri edo paisaiaz gozatu daiteke. Tokioko zaratai burruntzean garenean. Niko iristean, lehenengo geldialdia Shiniko zubia izan zen. Hiriko simbolo ezagunetako bat. Zubi tradizional japoniarra da, et naturaz ingurutatik eta argazkiak egiteko eta eguna lasaiazteko leku ezin hobea da. Egia da, giroa lasai eta ederra da, irtea bikaina egunari hasiera emateko. Ondoren, Toshogu santuario bizitatu genuen, Japoniako konplexu erlijioso ikusgarrienetako bat. Dekorazio zea eta eraikin historikoak ditu ezagunenak. Goiza bertan eman genuen, tenploak bizitatuz, zedro handi batean eskailerak igotzen eta historiaz betetako txokoak deskubrituz. Santuario hau benetan liluragarria da, eta inguru naturala, eraikinak eta zeretasun artistikoak paregabeak dira. Bazkaltzeko, tren geltokiaren inguruko jatetxe lokal batean jan genuen, bertako plazer tipikoak probatuz. Jan ondoren, parkearen eta inguruko naturaren inguruan paseatu genuen. Aire fresko hartuz eta Nikoren paisai ikusgarriak gozatzen. Bai, mendiko inguruneak eta naturak atseden aparta eskaintzen dute. Egunean zehar ikusitako kultura eta historia osatzeko. Arratsaldean, geltokira itzuli ginen, eta trenaren Tokiora bueltatu ginen. Hirian iristean, afaria egin genuen eta hotelera itzuli ginen. Egun osoa amaituta, baina esperientzia paregabea bizita. Azken eguna, goiz hasi genuen. Goizeko 7:00. Maletak prestatzeko eta osatzeko. Gero, goizeko 9:00 hoteletik irten eta Tokioko denda batzuk bizitatu genituen. Opariak erosteko lagun eta familientzat. Edo nahi izan ez gero, euretzat ere. Bai, Tokion denda tematiko asko daude, eta benetan divertigarriak dira. Adibidez, Pokemon tematikoak bizitatu genituen. Non karta eta sobre batzuk erosi genituen. Ondoren, Tokioko aireportuara joan ginen, Okinawara joteko hegaldi hartzeko. Eta hegaldiaren aurretik aireportuko denda batzuk bizitatu genituen.
Bertan Pokemon edo kasa merkeak aurkitu genituen. Guztia sei erosi genituen, oso merkeak direlako, bakoitzarentzat 3. Azkenean, laurak eta terdietan Okinawatik hartu genuen hegaldia, Bartzelonara itzultzeko, bidaia amaitzeko prest. Eta gure balorazio orokorra, hau izan da. Laburbilduz, Japonia aurkera bikaina eskaintzen du turismoa, gozamena eta aurrezkia kombinatzeko. Bai Mikel, jarduera askoekin gozatu ahal izan dugu. Luxuzko gasturik egin beharrik gabe eta beti eskaintza onak aprobetxatuz. Guk gure 4.000 euroko aurrekontuetik 5.000 inguru geratu zitzaigun. Egia da turista klasean bidaiatu genuela, eta ez zela oso erosoa, baina 1.000 eurorekin truke oso ondo zegoen. Hotela oso ona izan zen, gozaia barne hartzen zuena eta horrek denbora eta dirua aurrezteko aukera eman zigun. Geratzen den dirua, etorkizuneko bidaia baterako gorde daiteke, familiarekin opari txiki bat egiteko edo nahi duzun txikierikarako gastatu. Laburbilduz, esperientzia oso aberasgarria eta atsegina izan da, eta bidaiatzen ikasteko eta kultura berriak ezagutzeko aukera paregabea izan dugu.